Mikel, konta jozu, zein da zure ametsa? Nire ametsa gure lagun bat nu izeneku honea etortzi gurekin egun bat pasatzea. Eta zerraten nahi duzu egun bat pasatzea etortzea, ez dago zuen artean, jada? Ez, oin dela urte bat jontzan Belgika. Belgikara? Eta zergatik nahi duzu nu itzultzea? Lagunek nahi ditutelako, leheno bezala pozik ibili. Hori ez da batentzako bakarrik, ametsa? Hori klase osoarentzako da. Eta uste duzu benetan klase osoa jarriko litzatekela pozik, nu ikusitako? Nire ustez bai. Bai, Belgikatik ona. Ez da erraza? Lagun bat, nu berriz gela etortzi ezoaten oso lagun handilezan eta oso pertsona hona zen. Egia esan oso pozik nago, aur askoren ametsa bihurtuko delako egia. Aizu Iker, zein izan azuk aukeratu duzun ametsa? Nu nire lagun onena etortzi, azpeitira. Non dago, nu? Belgikan. Belgikan dago. Eta, berazan zure lagunik onena? Bai, beti jolastu iten, beste lagun batekin hirurok beti jolaste ginen. Futbolien, joku askota. Eta Iker, noiz gelditu zinen nu lagun hoberenik gabe? Erain da urte bat. Duela urte bete? Bai. Ze gertatu zen? Bere aitzek lan hobi haue bilasun Belgikan. Beti lan kontuak. Bai, eta famili ere lehen guzueketan zeuzken eta area junberra izan zuen. Pena handia izango zen? Bai. Despedida egin zenioten? Egun oso eskolan libre eukien behaken jolasteko negarde ingenun. Bueno, triste baino posik behakin egoteko ere bai. Noiz izan zen berarekin hitz egin zenuen azken aldia? Oin dela bi astezea hitzein itegea tabletetik eta hola. Zeiten duzue, bideodia? Bai. Bideodia keskaz gelditzen dira, ez da? Bai, ez da bio kalea erten laik eula jolasteare. Bakarrik etxin hitzeiten da hola. Eta, nola ikuste duzu bera? Ondo. Beakre etortzi nahula esateit, baino ez dakila noiz etorrikoan. Igual hemendik 3-4 urte hor. Joan zenetik ez da sekula ere itzuli? Ez, oaindik ez. Eta nire ez area. Eta lagunek ere bastante triste daude. Bea juntzalako. Zuen txartel askotan irakurri dugula nuren izena. Bai, lagun asko idatzi hori. Eta, nu ikusten baldin baduzu? Zer? Emozioz negarringo non igual. Oso posi jarriko nintzen. Nagore, aukeratu dugun ametsetako bat betetzeko zure laguntza behar dut. Bale, oso ondo. Prest? Bai, animo. Egunon! Kaixo, egunon! Mikel, favorez, momentu bat, etorriko nerekin. Hala, aio, Kanpoatan hau ninja pixka nervioso jarri naiz, zoze gaskingo nula, baino azkenin eta ez dago izan. Mikel, jakin nahi duzu zergatik deitu dizugun? Bai. Zure klasekide asko eskatu zuten nu Euskal Herrira itzultzea. Eta zuk, zure ametxean eskatu zen digun, klasekideen ametsa egi bihurtzea. Horretara gatoz? Zeiru egiten? Ederra. Zure ametsa beteta, lagunen ametsa ere beteko dugu. Mikel, espero zenun? Bueno, sorpresa narrapana zute, baino lagun askopen idatzi zeuden da. Pentsatzen nun behintzet batena, baino amets hori baietz, baino nik idatzitako ez. Zure bila etorri direnean, pentsatu duzu? Baietz. Bete behar dela? Sentitzen ez guztaz da lagun-lagune zaiatzana zuri beti posi jartzen. Mikel, nuren ametsa betetzeko zure laguntza behar dut. Laguntzako prest? Bai, kontatu nirekin. Aizue, showarekin bukatzeko, badakizue zein zan Judini. Judinik objektu bat, estatua bat, edo pertsonak desagerrarazi
edo agerrarazten zituen. Beraz, gaur kontan nik norbait agerrarazten saiatuko naiz, bale? Baina horretarako nire usaina martxan jarriko dut. Ez hemendik ez, itxoin pixkat, Ez hemen dago izerdi usaia. Itxoin, badaki, itxoin. Hemendik da. Hemendik, xo. Itxoin, oantxen ator. Iker, uste zenuen beteko zala, ametsa? Ba, hementxe daukazu, lagunik onena. Hementxe daukazu enu. Bravo! Esatu dute zu gabe triste daudela. Que están tristes sin ti. Yo también. Me he sentido muy orgulloso de que ya estoy con mis amigos. Les abracé y celebré como ellos. Zeran poz jarri naiz, gero behai bezarkatzea gu naiz, eta gero ere bai nagarrez hasi naiz. Oindala urte bat zestetena ikusten aurrez aurre eta oso poze jarri naiz. Oso pozik, nire ametsa bete indata horrela enun pentsatzen hau pasako zala eta bai egilea. Nire ametsa juntzanetik nu etortzi zan eta horretik oso pozik nago. Hasieran ezin sinistu, baina gero ja sinistu eta oso pozik egile izan da. Ondo nago, oso pozik. Dana arkia eta oso pozik nago.